prestaketa, sufrimentua, kezkak. Bai, hemen kezkak kontatzen hastean beti ez dut lan baten lesu txiki geho zea, o bildurrak, geho eutxarrak, da berua, da egurrak bilatu ezinik, da entrenamentu batuta nomak ez, da, bueno, danok pasatzen june kontatzen hasten maia, hoi bukatzen da, baina lantegi honek ekartzen prepazioan suposatzen duena da, aizkoan kilo batzuk galtziak kalteako da, eta korrika berriz kiloak dana sobren zetege, eta gu mutia handia izeten, hor ekilibrioi biletzen, oain jungea aurreko baino 2 kilo gehiagin, eta, claro, aizkoan hogekan ardiko baitzia justu latza da, eta hogekan ardiko baitzeutxak 3 kilo geiztizkitu, da, horretik taktiko jaztu da 2 kilo gehiago plaza, zatik egin gero hogekan ardiko baitxakuan, 3 kilo gutxu zela korri hasteko. Da, aurrekoan harintxamak ginen eta gero azkeneko 20 kilometrotan sufritu nuen bildurgarri. Oaingoan baina beste sufrimentu klase bat izan da oaingoa. Gozo o... Bada sufrimentu bat, beste debilitatean sufrimentu hoi. Oain, esan berra beste apustuan landik berdina da, baina aurrendo kilometrok ikeragarri azkar sartu ginen eta arreke fatura ikeragarria pasatzen. Eta behan taktika hori zintzen nahi transportatzia zeran, eta horretik jaurik jozizkan zeran da. Ni bere jokoan sartu nintzen eta han izuratu nintzen kerri, baina oain ritmo bat hartu nuen. Eta eakin ikuan minutu baten desbentajan, gero 5 kilometro faltatzila etorri zen ebila. Eta lehen bihun xamarra zehola pista, zatik aurretik edukizkatina zehon, azpitikoa sekuan pista berez obia da, baina obia gozoa, baina ebite guanean Tolosako biziloa da. Zatik hormigek eta ez dut bezala Tolosakoa. Eta ari ez, ari gua da ondarra baita. Eta ebikin Tolosa azpitikoa makala gehatzea, bihuna, eta ebile kristona botazuan, 5 kilometro botazuan eta aitzan botatzen, da gero juntan pixkat margen txikioi, guantik eta txikiora guten. Oain, bandekin azkeneko kilometro eman nekala eta horretxekin salatu ginen. Uste prestaketa punta-puntakoa erakutsi zela, ikusi izan lehen esan zela puntzutan hankak nola aldein bezala itezela, nola ezin kontuatzen zinean ze horrek hankakin sufrimentu bat zenduela, eta limitea, baina azken finean hori nahi izaten da, ez? Limitea jatzea, lanak ondo itea, betetzea, eta esan dena, egurretan ere kosta dintzen, bilatzen marka iteko egorra, porque ez da apustuan igual ekartzi jozuko txokoa beste izurratzea, hori moztuak bat beste moztuak euskik, ide horiekin, baina marka iteko gardian, egurrak ere bilatu egin behar dira markak egiteko, askotan gertatu da. Eta horre ere, lanak eta horre ere, kalkulotan sartu zinaten 2 minutu pasiak azkenian mozten, hor sartu zinaten, esperotzen duen horre ere... Espero non Eurovisio que tengo presencia bio hiru ortentzien hola dudako geman ginunak pixkat eutxi behar eta hortxe minutu bat euretan harrigarrikakoa da segundu noa joan da. Eur batetik ez da 20 segundu dikentzia ez da zarra. Eta horrek segi bat, hiru pusketa segi kanardiko die, da segitan gaindekotan nire uste kalkulotatik 2 minutu jungin alakora. Berroi baten espero genuen botatzia. Baina, nik berta bine bai ezkeo, ja banekin ritmo hori banekala, nio ja margenak txikitzen gotik, eta ja zizoaz onbizteko lan batek segundu gora bera, eta hori zintzen ezkoako lana pixkate horrek hori ikarizuen gero urrungo laneako, pixkate faio ez da baitikan, margenik gabe. Margenak zero. Eta santzuen turmaletan detikan ikaritzen duela horra? Bai, larretxatara gero patxi larretxat lagundu ziren azkeneko momentuan, zatik karri handik eta karri hemendik eta zera, eta ez zion gaurek, eta beste napar batu dela lagundu ziren,
Doña Maria aldeko, eta, bueno, danan beharra izatea, danan beharra. Uste ona eganuna, gero proba generalien ebe ginen, eta oso disgustu arte ginen, eta handik aurrera mozio joatazien, da basi hortxe zion, markana, eurra bilatzen. Eta leheno berroien gaitia gaude, berroi minutun da, oain ez dengan zeatik bai ezin ikan, baina kalibedi eberdu eurrak, eurra ebaitzeko. Horregatik askotan nahitzen naiz esaten, marka egitea erresa ez dela, ondo pentsatu beharko gauza dirala, hasi behar delako, egurra nolakoa, bilatu, haikin entrenatu, jo korrikakoa, plaza, erresakoa iruditzen zainei, baina, hala ere bere prestaketa egin behar. Laguntzaileak, aitea, beti bezala, konfiantza handia, eta Luis Txapartegi, horiek aurrekoak berdin, oseak asuntua berdintxu egitzen. Bai, horre konfientza jendiak gine, herramientak egitzo jendia, eurrakin, da, bai, korrikako adituak etzien, baina, korrika aizeala nola adituak gane holik barrentzan goti, baina, aizkoran, marka horrek horitzeko dan home orten berdu, ez baitu horren dan azkari merrao, eta homeste lan luzian, ez da horrorik horre marka ikiarria da hori bai. Orduan zema kilokin hasi zinen? Lauta behatzi bat kilokin. Bukaeran pixatu zinen? Bukaeran lauta iruga kilo. Bai, 6 kilo. Bai, 6 kilo. Lehenengoan galdera bat egin zeten, enekin, eta 8 kilo asmoa eta bat, behatzitik iruga etxi. Bai, iruga 6 kilo. Da, gero han dietistak eta bar, da eateko, eta han korreka idala ez da erresa sartzen ezerre, ja barru gehiago... Hoi pensatzen duen aurrekoan, hartzen duela, baina esaten duen, korrika, ez duezun hortan, bete-bete ikusten izuen. Hor digeritze du personak janoi, udoi, esate bai ez dugu ez dakit. Hor beste zea maketuen geleo zoiek eta hoi barruan egin sartzi horren dinamita da, gero labor bat buelta eman ezinik eta kalte egiten maizu zer, Kale bale, ze honakin, martxa, ultra bat aldimen bai, gola, hau guztitzeko lan, da gehiago ezer eta sartzen den. Da, hortutza bentzate erantzun zuen, da... Oso lan bikainean, ikusi genduna, eta esan dena, lana zaitzen dut zan, egurretan denbora gehio, gehiago korrika, bosteok, hartzen gainetik ebila, eta alare gor. Bai, horre, segundu batzu aldetizkiuna, mazazpi, emezazpik, emeretzi garemoan, horre lauta goitikan eta laura eta bostea gio ginen, baina gero azkenekoan azkenekoan sartu denun da hoi tapatu ginen. Bueno, nik uste merezi zuela, ez dugu aztu behar, lehenko azkeneko txarraketan Euskal Herrikoan, biharren mailako kanporaketan selkatu zela finalean, eta gautzoi medio ziela, marka legin hori ziela, ez zinala finalea gun, eta, txartela ikusita gauzaneko kandidato principala zinen, lehen mailan izateko. Hau bukatu da, ikeragarria, harriak, Xabierrek badaki sufritzen demostratu du. Urte zurraseia, hori demostratzeko jendia. Berrota bat urte hortxon da baita, nahi dutak sufritu nahi dunak hortxezekan baita. Aitzegea lehenko kirolari zarrekin, beti diskusio horrekin, ni normalean ez beti. Gazteagoan alde hitzeiten detenez, noain guak ez denakitela sufritzen. Eta hori nizuaren, bagina sufritzen gamunkeri horrekin, ez zekite sufritzen. Ni uste hau ikusi eta hori esaten una berriz, Hoi pasatzen dena, lehenko zarroiek bere gitok eta bere zeaginda dazketa, bere segidorek, normala haiek famatzia, lehenko zarroiek beti bai, izun zarra eta gazti etorri berdo horren gustatzen zailuna kirola hau pixkat gu famatzeko, bigun eta hoi ni uste Ni uste, baina kiro guztietan, pelotan ere diskusio asko entzun esan duen lenguak eta nahingoak, aztezea, noingo laizula eta nengo horretek egiten nato hiru jota noingo zer, aztezea da, noingoan artian diskusio goten dio, ez esan. Eta, hala ere, nik uste, lan bikain egitzela eta kaldetu zutena, orain ja, zer pensatutak ez du, oanik ez zer pensatu Bazka buruen gauzak, txarreketak eta daude eta beste gauza batzu, baina, gauzak ean itxeko ni burun dazkaten horiek, baina,
esango eta aurreo ze idea, baina, bueno, txapelketan amintzat nahi dut, lehen maila, horren, bakat gura etxona txapeldun izintzen, harri primero, eta aitzere txapelduta. Txapeldun bateak zaur egiten da horrexan, baina txapeldun batatik zarreziz minioiz, baina... Han bat egira ze, baina han eotea eta saiatu ezkio, aukera izatea. Eta hirugarren manera zizengo gineake, txapeldunak, eta... Bueno, hoi, mintzati bigarren maileko hartzen lehemei iona inazla bai. Hoi bintzat bai. Eta erostea gozatu du bazta, baina, bueno. Bueno, aurrera atzean esan dut. Ikusi dugu. Ez dakit, Asier, beste galdera inmeato zerbait? Oso ondo, ni uste dena azaldua gelditu dela, ni hortxe zerbait gehiago bateako dute zeinean, apusturen bat batako dute zuen edo... Bueno, apustua ni, apustu zaleta erronka zale nahi, eta herrikirolak ni ustete hoi gabe triste gehatzen dela horre hilabetatu gotei, eta txapelketa eta ondo daude, exhibizioak eta bar, baina apustu derri horra herrikiroletan. Eta enfrentatu gara, atzo telebizkan esplikatu nahi, bigarrenak ez bai du bali apustuan, bigarrena galtzaile izitea, eta galtzaile unditzea guten da, eta irabaztea gora, eta jendik ez du enfrentatu nahi, galtze hori, hori eta gode galtzen, baina tristi izitea, hori galtzaile entzako, baina irabazten entzako gure barrunen sentitzen da bere arrazitea. Txapelketan hirugarren podiumen sartzea. Hoxe. Eta aspaldi izatean kontua da, batzunatik gaur nahi ez duen hori, baina podiumekin konforme. Apustu ez du podiumik, apustu da irabazi o galdu. Eta beste gauza asko esatetena, Inexio Perurenak ine berdinak azatzen zaio. O altxatzen o ez du altxatzen. Igual hemen lepuan behibili du ez du bate balio. Hoi da apustu bat. Hoi da apustu bat, baina erronka fuertea gine. Eta Xabierrek, ni beki esan ezan du, eta apustuetan beti beste giro berezi bat euten dela. Oso berezia, ez da txapelketako giroa, ez da erakustaldi, ez inuni. Apustuak beste giroa sortzen du, bai jendea nerviosismoa, bai ni neonire beste zea bat egin tortzen nahi, eta dudik gabe kirolariak zesanik ez. Eta ni beti laundu edo xaxatu edo, nahi zuen bezala esan, beti genitut kirolarik eta ni Xabier hortan. Ni galdetu nahiko nioke, Aierrekin hitzen duen, ni uste guztua zehola behar bai, bere marka utxiagatik. Ez olako... Guztua agertu zela bintzat entzun dut. Beraz, ez dutxi. Ez, nik eskatzen dut. Horre izan dian polemika asko ni ez dakit. Lekuzkanpo ondian, netzako, oso lekuzkanpo. Egon esan du gehizketan, Xabier Dabilok, eta momentu hartan Aierbek egin zuen eunian, urrungo eunian ateatzen prensan egun bat, eta mugatu zen. Zioten, balorek eman bihar zionik. Hoi, herrikiroletan askotan erdatu da. Zenbait lan ikeragarriak egin, eta inor balorek eman ez. Urrungo eunian prensan atea, eta mugatu. 41 urte ondoren, Xabierrek olako lan bat hartzea ikeragarri egin zuen. Eta orduan hasi zitzaion balori ematen Aierren. Eta Xabier egin behar du nahi kentzen. Eta betiko historien sartzea. Ni uste, bakoitzak bere meritu dula, bere eunien nola indun, bere arazuak. Aierren dudik gabe bere arazuak izango zituen bere eunien egiteko. Xabier zesanik ez, hori bain ikusi durako badakidu. Eta alare hor sartu da, ez? Azkenian bere denbota sartu da. Aierrek, aizko handak horreka fenomenona, hobena esatea bihar bada, ez da esateri, baina hobenetako dudik gabe, bera zen, eta hain lan eta sartzea, horako lan eta sartzea, Xabierrek demostratu du, horreka eta aizkoan, hobenan maila hartu duela. Eta badaudela, asiziana pixka bat egiten da, Xabier etorretu danak isildu zituen, eta nik uste horrekin geratu behar duela. Xabier, aizko handak horreka, numero 1, momentu honetan dudik gabe eta historia hobenetakoa. Nik uste gaina, lehen esan duzen bezala azken 5 kilometrotan euria hasi eta horrek, eman dio gaineken beste epika toke bat eman diola, eta gero esan duzuna, sakrifizioa, nik uste lehi horrego zean, Tolosako zezen plazan ja erakutsi zula sakrifizioako izugarra izan zelako, nahiz eta marka ez nondu hor ikusi genuna... Nik Xabier asko ikusi zuritzen. Plazetan. Desgraziz, askotan ikusi, eta gaizki ateare bai,
atzaparretatikako apustu hartan, nik aizkorak gada bakotxe honen jartzezun arpegin ikusi, benetan nehargarri jatzen. Hala ere, bukatu intzitun, berran egintzun, eta nik uste plazan kumplitzen jakin gizuna deula. Gero beti izaten da, Xabierri ere apustu errexik itzen etorriko. Nahi duna etorriko zailo, apustu errexik itzen etorriko. Horre ez dago. Gutxiko goma balima, eskatuko dio, eta gehiago balima esango dio gutxiko dela. Aprotxatuko da, behar egindako lan handi horiek, aurrera botatzen. Eta behin maila hartu ezkeo, gauza errexik ez dago Xabier. Ez da, gaina nik joko gaina eman bertzio asan seratik ekilibrio bat, bezala jendia zikin aztea, ez da kolorek eta bar, eta horre astean, apustu bat astean garaitik eman bertzaiola bi alderditik posibilidea irabazteko. Eta bentaja, nahi dana, kontraingo bietu parekoa, baina apustua berdu ekilibratua asetik. Eta ikustea jutekoren behera du. Bai, dudipe. Ni bukatzen honen aldetik bintzat, lehen esan dezu korreka laguntzaileak, Ibarrako bat txantxarzukin ibili da, entrenamentuetan eta guztua ibili dela. Horako jendea ukitzea aldamenene ilusio berezia duen pertsonak dira eta transmitutuko zuzen inbarrile bai, ez da behiet? Oie, hau dina azken dina hori da, ia negaina poz hartzen dela alguen dabilen jende horrek eta hoi gabe herrikirola ez da praktikatik, ez da zapatila bat antzila gorriak jutia, egurrak, zeak, kriston langa du eta nik zorionez gueltan badakate kuadrilla bat asko launtzetena, apoietzetena eta hoien arpi ikusitzen marken genunean horrek ematezu aurrez egiteko indarra bai. Beste beti galdetzeiten gauz bat. Ibarraldean bizialtzea, Bai. Horrek esan nahi du ja gure eskualdeko kirolari etxeala, eta ni beti bezaldea, errezilik gauntza... Hemendik horrela gurea, así que... Eta beti nire Xabier beti hartzen darra ekoetela, hola, hitzegat iztetik, baina, bueno, ne parte digan ere zorionik handienak, benetan, eta segi hola xe horre Oidek, pozak baten. eskerrik zui bai. Mila esker. Listo. Bueno. Oye, Ibarra, gure mutiko. Gontzako de puta madre, abiste jarraiken daiteko aitzaki, Esaz egiten hasi ezko esan. Numo hori. Horrezilua. Ez. Hostia. Bueno, ilusik nintzek eta...